2070-ko udan, Vitoria-Gasteizen pintxopotera joatea arriskutsua izan daiteke. Edo Eraztun Berdetik paseatzea, edo kirola egitea, klima aldaketarekin, bero boladak maizago jasoko dira. Eta pertsona zaurgarrienak kaltetuko ditu bereziki. Klima aldaketaren aurka egiteko zure energia behar dugu. Erabil ezazu garraio publikoa, kontrata ezazu energia berdea, erositzazu berriz erabiltzeko poltsak, edo birzikla ezazu. 100%-ko energia herritarra, Vitoria-Gasteizko klimaren aldeko ekintza.